er, ir, hor, ur. Arritutako herri, urritutako irri, erretako horri. 2003 urtean korrika Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkera sartu zen, ibilbide ofizialean markatuta egon ezarren. Hilabete pare bat lehenago, bestelako furgoneta batzuk sartu baitziren bertara. Ez hain koloretsuak, ez hain euskararen aldekoak ere, biztan da. Egunkariaren itxieraz geroztik, aldiro errepikatzen du korrikak Martin Ugaldeko bira. Orain berriaren eta bestelako hainbat euskal eragileren kokaleku dena. 16 urtetan gauza batzuk aldatu dira, baina ez denak. Furgoneta ilunek, musikari gabe sartzen diren horiek, beste hainbat bidezidor aurkitu dituzte euskal prentsa itotzeko. Ga, ge, gi, gogu, gu gara gure gero, eta oraina kontatzea da gero bat gaurdanik bermatzeko dugun modua. Geurre gorri, geu gure horri, gure urri, gure irri, harri zarri gora, gure gero.